bai, eta batez ere Getarian oin azken urte hauetan asko entzun dugu, ez, gure arrantzale izaera, eta Euskaldunak zer izan geren itxasoan, eta batez ere, agintarien aldetik, ez, eta gero benetan terrenora joten gerenean, baina, lege hau honek ez dituzten, edo orain ezin da moiatik salto egin uretara udaran bertako umeek, esan diet, dana da, mosten joan, baina gero gure arrantzale izaera eta goraipatu eta lehorre eratzea egin eta antxe korporazioan lehenengo filan baina, dena begiratu behar dela, ez? Nora begiragoa zen, ez? Nola baitera baina atzera egingo dugu, 16. mendean, aipatzen da dokumentalean, Euskal Ontzigintza erreferente nagusi zela, 5 urte igaro dira ordudanik, nola labur bilduko zenuke, edo ze bilakaera izan du Euskaldunok itxasoarekin izan dugun harreman horrek, urte horietan guztietan zehar? Orain 5 urte atzera begiratu ezkero, ez dakit zarrekin konparatu gintezken, baina askoek esaten dute, orduko NASA ginela, ez? Orain ilargira joaten diren bezala, guk itxasontziak egiten genituen, munduari itzuliak egiteko, ez? Edo eta merkataritza lanak burutzeko. Nik uste referente bat ginela mundu zabal horretan, eta pixkanaka, beste joera batzuk zaturia, itxasorena, pixkat galtzen joan dena, ez? Eta, horrekin batera, horrek suposatzen duen ezagutza guzti hori.